Zorionak bigarre postua gaur Altsasuko lasterketa honetan, oso txirrindulari gutxi bukatu duzu, ihesaldiak nagusi itasuna hartu du hasieratik eta helmugaraino. Baina gaur asteburu honetan bai Ibañezek ez dakara aurkaririk, ez? Bai hori da, Ibañez orain puntu oso on baten dabil, orain profesional mailetan ere korritzen da eta azkenean merezi du bai holako korredore batek holako garaipenak lortzea. Lau taldeki ezineten lasterketa burua, baina eske Kajarrualek sortzi zituen ezinezkoa zen. Bai hori, azkenean behi esian gehiena, 8 korredore zian, gu laboral ekipuaz 3-4 ginean, da danaken ezin dugu, baina bueno, oso ondo korredo gure partetik eta oso guztua gobe. Zu bazenekien, nahiz eta Ibañezek alde egin, ez zen duela sprint bat, eta alde egiten alindu zara, ikarrekin jun zara, eta bueno, azkenean bigarren ez dagoela gaizki. Bai hori, azkenean Ibañezei hola segitzea oso zaila da, eta ni nire ritmoan segidet, beste Kajakoan nirekin segidu eta bi horrele boska, bigarrenin arte. Zorionak. Eskerrik asko.